Neukan ja pentsata, fetxa batzuk hau atateko, baina askanin lortu bineban sello bat. Bai. Askanin eurakin atateko abestiak eta horrek denpora darua lortzak. Orduan, bizkat luzatu izan prozesua, baina, hasiera batetik bebai pentsaten eban, esala beharrezkoa ipintzea, fetxa konkreto bat hasieratik, ze askanin lehenengoko proiektua da, ondiokan jente ezagutzen nau, etxen kanal diferentik, hori zelan esan, kanal diferentik probaten, eta lortzen zelan nire bidearentzako, zeintzuk dizen honenak, aukeratzen bai, orduan horrek denbora darua, eta alan dabe, ustot nahiko ekipo ona lortu dutela, bai bideoklipantzako, bai bizkat estrategia lantzeko dakan beste pertsona bat lortu dut, eta horreaz bai super gustora nago. Orduan, horren kausa guzti horrek denpora daru ez, eta azkanin ondala gitxi ata dut, eta super posit. Nolako izaten ari da lehenbiziko erreakzioa edo jendearen partetik? Oraindik denbora gutxi igaro da, ez? Agian erreakzioaren inguruko irakurketa oso bat egiteko, baina lehenengo sentsazioak, lehenengo erreakzioak eta hartu manak nolakoak izaten ari dira? Egiz esan oso positiboa izan da. Ni bizkat hori neuan espektante, ez? Gaina, ni pasaten gazta gauza bat, eta kanta bat dakatenin esku hartin, eta justo bakarrik horreaz biharrik nagoenin, satura etxena, eta aztena pentsaten, ez da horren ona, ero, behin atata, da ja, gentia zenper bain, esaten eban, igual nik hau eneban ikusten, ero kanta eneban nolan ikusten, eta beste pertsona batek ikusira bolan, ez? Eta oso politxo izan da, zelan jentik bebai, ezazta, beran istoixa zero relazionara bela, ero, ez da, azkanin mensaji bebai aiagakoela, da nik horreaz superbosi nago bebai. Menos perfecta da kantaren izenburua, ze kontatu nahi izan duzu abestian? Apur bat esan duzu ez, jende bat identifikatuta sentitu dela bai letraekin, abestiarekin orokorrean, ze plazatu nahi izan duzu lehenbiziko lan horretan? Nitzat izan da bebai garrantzitsua hau izatea lehenengoko kanta, ze honeaz nahi dutena esan da bizkat perfekzionismo hori ez dala gure helburua izan behar, ez? Ni pertsonalki nahiko perfekzionistana, eta nire perfekzionismoan gaitxik izango bazan, eneban olako izerengo, ez? Ze azkanin beti entzeinke hobeto, beti pulioa alzu ez da izter, eta azkanin hor gehatzen baza, ez dut zure burua hilagaten aurrera juten, ez? Orduan, bizkat hori izan, zure buruari holan izaten, zen modukoa izaten, da gero ikusi dira ze pasaten dan. Askotan, hori, espero ez da zuzen gauzak pasaten diz. Eta, aipatu duzu apur batez, nolabait sorkuntza prozesu guztia, atzeratu duzula edo luzatu egin dela apur bat, gauza konkretu batzuk bilatzen egon zaelako, nabaritzen da badagola nolabait jende gehiago edo proiektuaren atzetik, bai izan bideoklipa ikusita edo bai kantan, ez? Banda formatu hartu duzu agian gehiago, ez da soilik gitarra eta zure ahotsa. Ze asmoa daukazu mendik aurrera? Formatu horretan jarraitzeko asmoa daukazu, halako beste kanta eta bideoklipak plazaratzen, ze asmo dituzu bai datozen hilabeteik begira eta urtengo urteari begira. On momentun dakat rekamaran zazpitema, ja produzitak, produzitak esango. Da, ideia da, gitxike horrek ataten juti, eta gero bandan aldetik, gero nik on momentun honek kanta danak bat izan ezik, itxoaz Bartzelonan, Artikuei bestudio Carlos Dueñaseaz, izan dela placer bat beraz biharra etxi,
Bueno, azkanin honek grabateko, bertan estudioan guazen musikoekin eta enjot lana, da on formato diferentik frogatzeko asmoa dakat. Bai momentuz, ni bakarrik kontzertuetan jutena gitarria eta hotza eta listo, baina bai bakat goa probateko formato diferentik ikusteko zelan funtzionatzen da ben, da igual ez, seguramente ja urte hontan kontzertuen bat engot bandas, baina horrek ondiokan denpora bir dau, eta honetako bai jente diferenti esautu bidot, lortu bai kontaktu honak, eta ekipo etxe azkanin, holako proiektu diz ekipo etxe nivel guztixetan. Bai, eta, bueno, kantei dagokionez, hildo berdina jarraituko dute, desberdinak dira. Aipatu duzu, gauza desberdinak probatu nahi dituzula, baina ez dakite izan tematika aldetik, musika estilo aldetik, ari bat jarraitzen duten guztiek bakoitza desberdintasunean, ze aurreratu daiteke horrekin? Egixe da, hau, lehenengo kanti izan dela, igual nire kantetatik pop soinu gehien daukena. Beti eona indie folk aldin, da egixe da esplora endotela eta gauza diferentik probatxoa zela, da gustora nagoela estilo diferentetan, baina urregoko kanti atakotena datorren egin. Izango da bizkat folk haua, bai. Dana indie horren barrunez, baina bai, azkanin lehenegoko lana izan da nik usten eban logikoa zela probatiba gauza diferentik eta ikusten juti bebai jentian reakzioa eta zerreaz sentitzen hasen neu bebai gustora edo hori. Eta letrei dagokionez ere, nolabait bizipen pertsonalak eta hausnarketa pertsonalak jarraitzen duzu izpide izaten beste kantetan? Gehien bat bai. Bau bat, ez dala pertsonala, baina bai dala nire inguruko doixa bat, ez? Baina, bueno, nire ingurukoa espazan izango pasatzen dizen gauzak diz, ez? Orduan, bueno, bai azkanen inspirata da nire bizipenetan, baina, bueno, aplikablea. Orokorrea. Eta, bueno, gaur egun, nolabait, ohikoa bilakatu da abestiak plazaratu eta nolabait singleak ateratzea eta horrela egitea nolabait sorkuntza prozesoren plazaratzea artistetan. Zuke ez daukazu buruan orduan adibidez disko bat osatzea 7 kanta horiekin edo ez da une honetan eskuartean edo baloratzen duzun formatu bat? Ez momentu honetan ez azkanin Karo, honek kantak etxi denbora asko, honek etxiko denbora asko behar izan dut, orduan danak egun baten ataten batxoaz, da, bueno, jazta, eta jentia igual ez totzen moten denbora prozesateko, ero danak entzuteko, igual, orduan momentuz bai single morun atako txoaz kantak, eta gero ikusiko batzuk epe baten barrun sartzen badiz, ondo, baina hori momentuz gitxike eta jentia emoten denbora, bizkate, prozesateko eta disfrutateko gitxike. Eta aipatu duzu apur bat, zuzenekoak bai eskaintzen zarela akustiko formatuan, badaukazu asmoa agian etorkizun batean, baina ja apur bat aurrerago banda formatuan eskaintzea. Ze perspektiba dituzu horri begira bat, ez zuzenekoi begira, ez dakit badituzun zuzeneko gehiago lotuta orain arteko formatu berdinean, ze ezberdintasun dagoen ere agian ez zuzenekoaren eta nolabait garabatutako musika horren artean, ze imaginatzen dut bestiak nolabait formatu soilago, ez dakit simple den hitza, baina soilagoan edo minimalistagoan plazaratzen dituzula, ez? Bai. On momentun nik etxen duten formatuaz da nahiko intimo, ero. Azkanin zentzu hortan diferenti, Da, ondala biegun enjot Sofar Bilbon, kontzertu bat, eta izan zen super politxe, jenti super gertu sentitzen eban, bebai. Da, momentuz formatu hori aprobetxan nahi dut,
azteko ondo da bela usteot. Da, ondiokan ez dakat fetxa gexa, fijo, baina, bueno, ja hasina bizkat tanteaten. Da, bueno, amendik aste batzutara esperote fetxaren bate eukitza esateko. Oso ondo, horrekin geratu egiten gara, orduan. Nerea, momentuz zure lehenengo abestia, menos perfecta, badago eskura, plataforma digital guztietan, imaginatzen dut, bai bideoklip formatuan eta bai audio formatuan. Eskerrik asko, galderi entzutagatik eta sorte hone urte honetarako dituzun proiektu guztiekin. Zuri, Xabi, bai.